aurkeztuko izeu. Txokoa, lasaitasunaren zuhaitza da. Txoko hau, lasaitasuna ematen digulako. Txoko hau, asko gustatzen zaigu lagunakin etortzeko, bista oso politia dazka, eta lasaitasuna, bakea, eta olako gauzak ematen dituta, nola gure herria oso txikia dan, txoko gutxi dazka, eta txoko hau gutzat oso berezia. Laguna! Bakea! Natura! Lasaitasuna! Gozamena! Aukera gure gauzataz hitz egiteko, jolasteko eta lasai egoteko. Gure herriko txoko txiki hau ezagutzagatik. Arnasetik.